Egunon, abenduak 10 ditu gaur, Domeka da eta Durangoko azokak gaur itxiko ditu ateak, arratsaldeko 8etan itxiko ditu ateak, 2018 arte bai behintzat, dena den egun osoa. Dugu oraindik aurretik, berak badakizue, etorri, mugitu, gozatu hemen dagoenaz. Datozen 60 minutuetan ere hemen izango gara, eta hainbat gauza ditugu zuendako prestatuta. Gaur balorazioen eguna ere bada, baina balorazio horiek arratsalderako utziko ditugu, Txomin Madinarekin izango dalako hemen, Nerea Mujika arratsaldeko saioan, 7etan hasiko den saio horretan. Eta orain konexio bat egin behar dugu, landako gunearekin bertan, izan ere, ez dugu konexiorik egin behar, baizik eta elkarrizketa batekin hasiko dugu, izan ere 12:00 Gogoetaren plazan solasaldia hasiko da gaur, Miren Gaztañaga eta Zaldieroa, eta arratsaldean mailingurua izango da Tin Kultura izenekoa, ez da Zurine Maguregi, Gaztezuloko zuzendaria da, kaixo Zurine, eskerrik asko hemen egoteagatik, eta hain zuzen ere zu izango zara arratsaldeko saio horretako gidaria, ezta? Nik irakurriko dut nola aurkeztu duzuen, edo nola aurkeztuta dagoen Durangoko azokako webgunean gaurko arratsaldeko saioa, ezta? Ez haur, ez heldu, garai zaila eidan erabezaroa. Zein da aro horretan kulturarekin garatzen den harremana? Badan erabentzako kultur sorkuntzarek Euskal Herrian, zeren arabera egiten da hizkuntzaren hautua, zerk uxatzen ditu, zerk erakarri, hori guztia erantzuten saiatuko zarete. Bai, ez da lan erresa, izan ere erronka politia da dakagu, gaur arratsaldien denon artean zuk Miren esan bezala planteatutako galdera horiei erantzuna emateko, azken batien, badakigu zer da nerabezaroa, jakiten jarraitzen dugu bestalde gazte izatea zer dan ere, ze gaur egungo gaztetasune, bada adin tarte gero eta luzeagoa, beti gazte figura ere hori badago, eta guk Gaztezulon esaten dugun bezala, badira 14 zein 34 urteko gaztiak. Beraz, adi egon behar dugu publiko honi, eta bereziki nerabezaroan kokatzen dien gazte honen kontsumo ohiturei. Zer da, kezkatzekoa da, euren kontsumo ohiturak kezkatzekoa dira, edo euskarazko kulturarekin duten harreman hori nolakoa da? Bai, kezkatu baino edo baloratu baino, proposatu nahi duguna da begiratzea, obserbatzaile lanak egitea. Azken batien, askotan erortzen gara, helduok gazteentzako edukiak sortzeko trampa horretan, ez? Eta badakigu, danok izan dugu 14-18 urte, eta badakigu gaztiek eurek beraiek, euren kabuz, autua hartzeari ematen dioten garrantzia. Osea, gutxitan, modu honien, edo ontzat hartzen dituzte, heldu batek proposatutako edukiak, ez? Orduan horregatik, nahi duguna da, begiratu, lekuak sortu, zerotik hasitako proiektuak eurek sortu ditzaten, bete ditzaten utxuneak. Beraz, garrantzitsua da, eurak ere sortzen ipintzea. Ez bakarrik kontsumitzaile soil bezala ikustea, ez? Hori da, gakua, guk Gaztezulotik eba igarri duguna, zea da, gaztiak ez diala askok esaten duten bezala nini perfiloetakoak, gazte gehienek grina dute gauzak ateatzeko sormenai ere egiteko gogua bat dute. Eta tresnak ez bazaizkie eskaintzen, haiek bilatuko dituzten nola bai. Horregatik, sare sozialak, YouTube bezalako kanalak eta YouTuberren figura hori gero eta gehiago zabaltzen dua, ez? Zane atzoko atxaldeko mainguran hortaz aritu ziren, eta hortan dago gakua, gazteek hori bilatu dute, eta hortan jarraituko dute, edo bide berriak sortuko dituzte. Zurine, zuk pixka bat gidatuko duzu saio hori, baina 4 emakumezko izango dituzu ondoan, ez da? Hori da, gaurkoan, holtza gainien 5 emakume ongo gara, Ainhoa Ayerbe, bakoitza bere helburuarekin. Ainhoa Ayerbe, danok, Goenkalen, Leonorren paperean ezagutu badugu ere, gaur egun Ainhoa dabil, goazen telesai fenomeno honen zuzendari, aktore zuzendari lanetan. Alegia, protagonistak zuzentzeko lanetan. Bere ikuspegia ere ezagutu nahi dugu.
Bestetik bai musika arlotik, untza musika taldeko abeslaria dugu, Josune Arekistain, bera bosten artean, gazte edo neraben, geroengan gertuenen dagona izango dugu. Bai, behintzat adinari dagokionez. Hori da, ja, adinari dagokionez, batez ere, gero, Jordana Kakuso, Azkue Fundaziotik, Azkue Fundazio Bilbon eta Euskal Etxetik, gazte izunotako proiektu pila martxan jartzen dituzte, baita sare sozialei etengabe begira oten dira. Ziortza hona indiara izango dugu, Galtzagorriko kidea eta aur eta gazte literaturan ere hor eragile potente bat. Eta ni neu, gazte zulotik, zuk esan bezala gidari lanetan. Guztiok ere, ekarpen garrantzitsua egin diezaiokezue, mailinguru horri, ez da? Piskat eurekin ere, harremana baduzuelako. Bai, modu baten ala besten, gure bidea gurutzatu egiten dira, ze azkenian zuk esan bezala, objektibo edo berbera ere egiten dugu arraun egunez egun. Beti gazteen gana eta egunez egun formatu berrietara egokituz, ze gaztiek gaur egun Snapchata daukate eta bihar zaharkitua geratuko da. Gaur egun da dakigun bezala, Instagram bolo-bolo dabil, baina euskalo datorren urtean ze izango da, ez? Orduen, lan horretan bagabiz, hor tanteatzen, baina tanteatze lanetan, ikusle lanetan, eta gero bultzatzaile lanetan eban. Batez ere eurek sortu ditzaten edukiak. Mailingurua gaztei zuzendutakoa izango da, ero nahi duzue, zerbait zabala izan dadin. Poza handia izango nuke gaztiak hor eserita ikusiko anitu gaur atxalden, animatzea ituz, mailingurua baino solasaldi bat, tonu informalean eta publiko orokorrari zuzenduta. Gero azken ordu erdi edo ordu bete, euskalo hemendi botatzen gaituzenen arte, komentariok ekarpenak galderak egiteko tartea edukiko dute bertan daudenek. Orduen, animatzen ditut, pixkat ikuspegi kritikoa eduki dezaten, dana ez daitezen lorak izan, haizik eta baita ere ikuspegi kritiko hori ere beharrezkoa da. Zurin, ez dakit zu aurretik izan azaren, gogoetaren plaza honetan, hola protagonista parte hartzaile gisa, ikusle gisa, zer iruditzen zaizun? Ez, lehenengo aldia da, mailinguru baten parte hartzen dutela, eta mailinguru baten gidari lanetan nabilen lehenengo aldia da, egia esan. Ni berri naiz lanoten, baina esan bezala nola solasaldi informal bezala planteatuta dagoen, oso txoko goxo da, aurreko mainguruak ikusi ditut eta benetan giro politia da sortzen dana, tranquilago eta gogoz egia esan, abertzea teatzen dan, ze ideiak, eta seguro aberasgarri izango dela. Seguro, Zurine, 6:30 hori, gogoetaren plazan, hemen areto nagusian, ezta? Eta 12:00 gogorakarri behar dugu, goizeko solasaldia, gogoetaren plazaren baitan egiten den goizeko solasaldia, Miren Gaztainagarekin eta Zaldieroarekin. Zurine, mila esker, tin kultura 6:30 esan bezala. Zuri, Miren, eskerrik asko. Eta beste kontu batzuetara egin behar dugu, orain bai bizilagunak mikroantzerkiak bideora, estenatokian atzo San Agustin kulturrunean antzerki maratoia egin zutelako, ohituta gaude ordu beteko antzerki saioak eta ikusten, baina atzokoak antzerki motxak izan ziren, 15-20 minutuko antzerkiak formatu horretan datozenak, gero eta ugariagoak direnak eta bertan izan ginen gu. Zaidazu harima galdu ote dut nork jakin zein den aizu. San Agustin kulturrunean eszenatoki honetan gaur goizean protagonistetako bat izan da Telmo Irureta bere etorri delako bere mikroantzerki edo ikuskizun antzerki txiki horrekin ona eszenatokira, ez da, Telmo? Bai. Zer da, bizkat, zuke hemen kontatzen dozuna, zure mikroantzerki honetan edo? Bai, da monologo bat, bakarrizketa bat oso ironikoa eta umore beltza. Gaia zein da? Gaia, zertaz berba egiten duzu? Ez gaitasuna inguruan, baina hori oso ironikoa eta hitz egiten ez minusbalian bentajak, abantaia asko ditula eta txoio bat dala.
Beraz, ezgaitasun bat, zu zeuk, ezgaitasun bat daukasun alde horretatik, pixkat, beste ukitu bat, askotan igual gizartea dalako, ez da muga horiek zuei ipintzen dizkizuena, ez zarete zuek baizik eta gizartea, ez? Claro, da askotan bai beldurra ematen du, segun ze gai ikusten dian, baina ikusten bakoitza bere buruaz egiten badu, hori polita da. Beraz, naturaltasunez, pixkat hartu behar dira gauzak, ez? Hori, eta jendea inbiritan. Beraz, eta ikusi duzu, jende asko torri da gero zoriontzera, jendea pozik galditu dala, ez? Ematen du, jendea pozik dago, eta hori izena dugu monologoa minus ukitua. Noiztik ari zara pixkat lan horrekin? Bastante ez dakit, 2 urte igual, baina no zan gazteleraz, toquecito minus, eta inez itzuli segun zelekutan, hobeto da euskeraz, da gaina Durangoko azokan lehenengo aldia da hemen hola, así que oso. Eta pixkat zer ematen dutzu zuri ikuskizun honek, eta taulara ateratze horrek, eta hain zuzen ere ezgaitasunari buruz berroa egite horrek modu horretan, ez, naturaltasun osoz, eta zer da zuretzat? Momentu horiek zer dira zuretzat? Polita, lehen esan ezen bezala jendeak gauza asko ez ditu espero. Bandako, ala, ze zandu. Osea, lesio txiki bat bai, ez da ikustera joaten den jendeari? Bai, edo behintzat irauten dituen 20 minutuak, behintzat pentsatzeko pixka bat, ez igual nire lekuan jartzeko, baina bai pixkat hausnartzeko. Sarean kateatuta da Nomofobikak taldearen mikroantzeslan hau, ontxe eszenatokian ikusi ahal izan dena, eta euretako bat Belen Cruz, Belen mikroantzerkia, ez dakit hau zuen lehenengoa den formatu honetan? Lehenengo aldia holako gauza bat, bai, niretza bai, lehenengo esperientzia da mikroteatro egiten duguna, bai. Egia zan hau, espektakulo hau sortu zan 40 minutukoa zan, hasieran, ze tabernetarako montatu genuen, poltsiko antzerki jaialdirako, Donostian, nahi zuzen, eta han irabazi genuen lehenengo saria, horri bili ginen tabernatan eta hola leku txikitan egiten, eta gero hasi ginen, emanaldiak kateatzen ziren, eta ja kulturetxetara, eta hola antzoki txikitara juten hasi ginen, eta konturatu ginen eskasa gelditzen zala, ordu betera. Ensaiatzen hasi ginen berriz, beste 20 minutu horiek jartzeko, eta horrekin aritu gea, urte eta erdi, 50 emanaldi inguru egin ditugu, eta ja uda hontan Donostian ireki zuten farandula aretoa, eta hor animatu ginen beste formato txikiagoa egiteko, mikroteatroa, eta hortik ere ateratzen dira, ze gero eta gehiago egiten dira herrietan mikroteatro asuntua, hau ez? Hori zateran joan, ez da, gero eta ugarioak dira, ez? Ez dakit, gazteleriaz nik uste dut gehiago gongo dira seguru asko, baina euskeraz ere gero eta merkatua onditzen doa, ez da? Bai, ez dakit, ez dakit formato hola tabernak edo holako espaziotan egiteko, aproposa, niretzat txiki gelditzen zaitze, ohituta bestea egiten, baina egia da funtzionatzen du, eta ondo da, hola ere. Zuek zuen kasuan, pixkat sare sozialen gai hau, mugikorra, gaur egun bizti dugun hori mugimendu hori guztia, ez da dakartzue? Kateatuta gaudela, erabat, eta denbora asko, lapurtzen gaitula, hortan egoteak, eta horrekin jolasten ez, espektakulo gaur ikusi duguna ez, baina bai handian, hor agertzen dira umeak, gazteak, amonak, gero leko publikotan, ambulategian, ospitalean, ez dakiz, Zeatin eta toki guztietan dago hori, ez da? Sartu zaigur barruraino, eta zuek esan dozu ebukaren, ez da? Bizi realitatea, ez da? Hori, lehen esaten nuna, ez? Hainbeste denbora lapurtzen digu, gero zaigula gelditzen, benetako realitatea bizitzeko, ez?
Koidun Zapata Gorria, goizeko San Agustin eszenatoki honetan azken mikroantzerki hori, eta hemen Pablo alde batetik zuzendaria, eta Mikel bestetik, testuaren egilea edo, testua gainera garrantzia handia, pixka zentrala da, ezta, honetan. Bai, hala da, pixkat kasu honetan ahotsak eramaten du behar antzeslana aurreraka egitea, eta bai, testuak badu alako, ez dakit, nahiko antzeslan berezia da zentzu horretan, ez? Nahazten direlako batetik ez, disiplina desberdinak, ez? Eta badago musika zuzenean, badago dantza zuzenean, eta gero batez ere, hori ez pixkat, testuak gidatzen dituelako beste aktoreen lana, ez? Eta testuak agintzen dielako zer egin behar duten, ez? Momentu bakoitzean. Eta nolako izan da sormen prozesu hori idaztearen prozesu hori, Mikel? Bai, niretzat kontu berezia izan da, ez, berez, ni idaztera ohituta nago, baina, karo, idazte duzunean bi dimentsiotan idazten duzu, ez? Eta, orduan, niretzat oso gauza berezia izan da, ez da, batez ere, Pabloren bitartez, antzerki mundukoa, ez, bete-betean, eta orduan, nolabait, testua gero 3 dimentsiotara pasa da, ez da, behin eszenatoki baten gainean egiten duzunean, behin zuk idatzi dituzun kontu horiek guztiak ikusten dituzunean, nola, hitz horiek mugimendu bihurtzen diren, ez? Eta, niretzat oso prozesu berezia izan da, eta zorionez, Pabloren lana hor dago, ez da, nolabait jauzi hori, paperetik, eszenatokirako jauzi hori emateko, ez da. Holako izan da jauzi hori, zu testu bat hartu, eta benga, guazen eszenatokira, ez da, Pablo? Bai, baina, tekstua zuk esan duzun bezala oso berezia da eta oso interesgarria, eta nire lana edo gure lana izan da testu hau mantentzeko eta pixka bat argia emateko. Eta, prozesua oso interesgarria izan da, oso, arriskutsu batzuk hartu genituen, eta, azkenean, publikoa posik dago orduan, posiku baita. Zuzuke, uste dut, Mikel, lana handia dagoela hemen aurretik, ez da? Gero, 20 minuturako, zelekulako lana, ez da? Bai, egia da lana handia hartu dugula, bai makillaje aldetik, eta bai, prestaketak, ez aurre prestaketa guztiak, eszenografia ere ez da sekulakoa, baina bada, ez da, pizkatxo bat, eta argien jolas hori guztia, eta normalean behar bada 20 minutuan ez gaude ohituta horren besteko, ez dakit, ez, kontuak ikustera behar bada, ez, gauza laburretan normalean behar bada, gauza harinagoak, errazagoak, eta horren besteko lanik ematen ez dutenak, eta baina, guk gogoa genukan nola egiteko nolabait, ez dakit, ez, antzeslan luze batek izan ditzakeen baliabide, ez horren beste, baina baliabide tekniko eta baliabide artistiko eta hori guztiak hartu, eta formatu txiki batean eskaintzea, ez, eta gainera baliatu behar genituen edo erabili behar genituen kontu hori guztiak, izuzen ere hori drama bat ere egin dugu, ez, eta normalean hori ere ez da izaten oso ohikoa zera formatu laburrean, eta orduan behar genituen hor ere alduleku batzuk nolait jendeari errazago jartzeko eta azkarrago sar zedin, ez, pelikula honen barruan. Hortxe mikroantzerkiak, Bizilagunak proiektua, etorkinen eta euskaldunen elkarbizitza hobetzeko osos arrazakeriak sortutako proiektua da, eta hain zuzen ere egitasmo horretan parte hartzen duten hainbat kide gaur bisitan ditugu, azoka honetan bisita berezia, beraz jaso du gaur Durangoko azokak. Asmoa da, bisita gidatu baten bitartez, Durango osatzen duten gune guztiak ezagutzea, baina bisitazio aurretik, gurekin egoteko tarte hartu dute eurekin da, Miria Bikuña. Bisita gidatua hasi da, landakon bertan hasi daue, eta orain plateruena kanpuan daude, irudienerako bidea mainakuk harrapo dugu, bizilagunak egitasmogoko kidetako bat, Rocío, egunon. Egunon. Getxotik etorri zarete, zenbat lagun? 45 lagun etorri gara. Eta asmoa da Durangoko azoka ezagutzea. Bai, horixe, euskal kulturak daukan, ez dakit, jarduera importantea nolabait zabaldu eta ezagutarazi nahi genuen Getxoko bizilagunaken artean. Ze hau da, bizilagunak egitasmoaren urteko hitzorduetako bat, baina ez bakarra, zuek urte oso handi hartu zu honekin. Bai, urtean zehar, maiatzean hasten gara,
eta maiatzetik eta abendura bitartean hainbat jarduera egiten ditugu, jendeak elkartzeko aukera izan dezan. Eta getxon ditugun kulturak hobeto ezagutzeko eta konpartitzeko, eta aurten Durangorantza hurbildu gara. Esan behar dugu, etorri diren lagun horietako batzuk, euskal hiztunak dira, beste batzuk ez dakite euskeraz, eta ez dira inoiz Durangon egon, gainera. Bai, getxoko batzuk, pertsona batzuek Durango ere ez zuten ezagutzen, eta beste batzuek Durango ezagutu bai, baina Durangoko azokan egon bakoak edo baziren, eta gaur aukera ederra, azoka barrutik ikusteko, ezagutzeko, eta bizita gidatuarekin benetan ondo ez dakit, nik uste dut bizitarekin hobeto baloratuko dugula zein izan den, edo zer den daukaguna, ez? Eta hainbat urtetan landu izan den, eta. Ze, akaso kanpotik datozen bisitari gehienak landakon geratzen dira gainerako guneak ikusi barik? Bai, nik uste dut azoka azken urtetan asko handitu dela, eta dibertsifikatu eta aukera pilo bat zabaldu direla, eta gutxienez aukera izango dugu ibilbidea eta leku guztiak ezagutzeko. Eta badakit zuk ere bisita hori egin nahi duzula, hortaz eskerrik asko eta segi. Eskerrik asko zuei. Musika entzuten biniloetan hasi ginen, gero etorri ziren kasetak, CD-ak eta gaur egun digitalean egiten dugu hori, baina biniloek oraindik ere bizirik jarraitzen dute, eta horren erakusle da aurten azokan salgai dagoen vinilo kopuru altua. Hemen ikusten duzuen bezala biniloak geroz eta gehiago ikusten dira Durangoko azoka honetan, azken urteetan goraka doaz biniloan ekoizten diren lanak, eta Gaztelupeko Otsakeko ubanerengana etorri gara galdetzera, ia zerlatan, zergatik horren beste binilo azken urteetan ubane? Hombre, nik usten dut biniloak indala 5 urtetik ona, igual pizka gehiagotik dare pizka modan, ez? Eta nik usten dut bai doiala pizkat estiluakin. Ez pizka rock, ero garaje, ero hola egiten den musika da biniloan ateratzen dana. Hemen esaterako zeuen estanean ze talderen lanak dituzue binilo formatu honetan? Begira, hemen dakagu danetik, pizkat musika beltza eta danetik, baina aurten 2017ko azokarako eta duguna da La Repetit, Igor Arzuaga eta Zuaitz horiek, eta oso ondo funtzionatzen dau. Eta tendentzia da, taratzia biniloa eta barruan CD-a. Erosten duzu biniloa, baina barruan dakazu CD bat, opari ero, ez dakit zelan esan. Formato diferentiak aukitzeko azkenien. Eta ze jende jotzen du biniloetara? Jende gaztia. Alde batetik jende gaztia, eta gero, ja edade badakena, baina melomanua dianak, beti musika, kolezionau da benak, eta ikusten dira hor viejas glorias ondiokan. Eta vinilo formatu horrek ematen du kalidade altuagoa, ala gaur egun diskotan, MP3 formatu horietan kalitate on hori mantentzen da? Hombre, MP3ak ez da emoten kalidade on bat, baina vinilua izatea gaitzik ez dakazagatzik kalidade ona izan behar. Eta azkenian da pixka bat zela grabau dozu eta zela entzuten dozu, zure aparatuak ze kalidade emoten da. Vinilo on bat, aparato eskaz baten, beti izango da txarra. Eta okorrez baldeman hau, kaseten bat beho inokan badakotzu ez, da? Bai, dakau hemen kaset bat, Joseba Tapiak bera bakarrik kaleratu zeban lehenengo diskuana, Apoaren edertasuna. Eta agertu dira ehundaka batzuk, eta bagare oparitzen, erosten da bena Joseba Tapia disko bat, oparitzen dut zau, kaset bat. Vintage. Hori da? Vintage. Hemen biniloak ikusten ditugu, diskoak ere bai ugari, azoka honetan zer da gehien saldu duzuena? Biniloetan saldu dugu La Repetit gehien, eta gero bebai saldu da oso ondo Petxi, Xabi Señorno eta Petxi, bebai oso ondo mobidu da. Eta gero ja musika beltza, travelin, da ja beste estilo bat. Oso ondo, mi eskerru bane, informazio emateagatik. Eskerrik asko zeuen.
Talka Recordsen estanera ere etorri gara. Jone, zuek ere hemen ikusten dugu hainbat eta hainbat vinilo badauzkazuela. Zergatik? Ba, vinilo betidanik gu urtetan daramatzagu musikan, eta vinilo izan da beti gure lan tresna edo CD-a baino lehen, ja viniloa erabiltzen genuen eta oso gustokoa izan dugu beti, ez? Orduan askotan eta aldenean viniloan atera izan dugu gure referentziak. Aldenean esan duzu, zergatik Jone? Ba, segun eta egiten duzun diska berri bat, begiratzen diozu CD-a, bueno, klaro, gu kasetekin hasi ginen, osea, esan ozenkin, eta kaseta zegoen aldiro, zegoen ere bai vinilo. Orduan CD-a gero etorri zen, ez? Orduan gu asko soituagoa gaude vinilo izaten, eta gero ja iritsi zen CD-a, baina oso gustokoa dugu pixka bat melomanoa garen jendea eta betidanik horrekin mugitu gara, ez? Orduan, ez dakit, zerbait oso kutxuna dugu. Eta hemen, azokan zeharrera ari da izaten vinilo formatu honetako lan hauek? Ba, egia esango dizut, vinilo gero eta gehiago saltzen da. Osea, da gauza bat, joera bat dagoena, CD-a desagertzen dijoan hainan konturatzen zarelako, gero igual eta jende gutxiago, erosten duela CD-a, orain gaur egun Durangoko azokan orain dikan bai, baina salmenta orokorrean bajuagoa da, ordea vinilo gora doa. Bueno, hemen daukagu esaterako Labasu artista, zeuk disko formatuan atera duzu zeure azkeneko lan hau, zergatik egin duzu erabaki horren alde? Bueno, ba, azkenean viniloan ere atera nahi genuen, baina plazuak ere eta diruaren aldetik garestiagoa da. Eta ni uste dut aterako dugula, baina oraindik bueno, azokara etorri gara diskarekin eta ondo, baina, bueno, Jon esan duen bezala, diskak desagertzen ari dira, ez? Eta jendea etortzen da, eta erosiko dizut, baina ez dakit non jarriko dudan, ez daukat ja entzuteko, ez? Internetekin eta gauza hauekin ja diskak galtzen ari dira. Orduan, aldudanean, viniloan aterako dut. Oso ondo, eskerrik asko, eta hemen ikusten dugu diskoak, viniloak, askotariko aukerak daudela hemen Durangoko azoka honetan. Eta azokara egin behar dugu zuzeneko konexioan Jakoba Errekondorekin baitago Miria Bikuña lankidea. Berak, landareak lantzen 2018ko agenda liburua argitaratu berri du, hain zuzen ere landareak zaintzeko garain bakoitzen egin beharrekoak jasotzen ditu liburu berri horretan, eta ez dator bakarri gainera, Antxon Olariagaren ilustrazioak dituelako lagun. Aurrera Miria. Ba, hementxe naiz bai, hementxe nau, Jakoba Errekondorekin eta ikusten dozue. Bueno, ba, liburu artean eta letxuga artean izan be, hau da urteroko zure ikurra, Jakoba, egunon. Egunon, bai, hau da azokako baratza, Durangoko azokako baratza. Eta hementxe gaude, lurrai buruzko liburuakin, egutegikin, eta letxu koparitzen jendeari, etxe guztitan baratza txiki bat izan dezaten. Gira hau, da, aurten baratzak eman duen azken fruitua, azken lana? Bai, bueno, landareak lantzen, datorren urterako gida liburua agenda, eta baita ere 2018ko ilargiaren egutegia. Bilak dia, oantxe atera berri ditugunak, eta puri-purin daudena, eta hori jendia batez ere hoien bila dator. Eta gida honetan, zeto bat geinke, garai bakoitzean landatu beharreko hori nola eta noiz? Bai, gida liburua da, baina landarei buruz orokorrian. Orain arte batez ere baratzeko gauzak egin ditugu, baina orain ja salto eman dugu eta gida hau da baratza, baina baita ere frutarbolak, jardina edo lore baratza eta basoa. Orduan, landareakin orokorrian, gure ingurun, lurra lantzeko erabili ditugun alor guztik aipatzen dira gida liburu hontan. Orduan, aurten honekin eta aurreko urteko beste batzuekin apurtxo bat gure liburutegi hori osatzeko aukera daukagu. Hori da, zatik gerota nahi jendeak gerota gehiago eskatzen du, batzuk ja idea eskatzen da, eta lorei buruzkoa, eta zuaitzei buruzkoa, eta txertuei buruzkoa, eta pixkanak ajungo geha, baina egila da izugarrizko alor mordua daola oendikan lantzeko, euskeraz, eta gu saiatuko geha. Azkeneko eguna gaur, Jakoba, zer moduz aurtengoko 52. azoka hau zuentzat? Oso ona, oso ona.
Bueno, gu urteroko moun oso gustua gaude, jende asko eta asko inguratu zaigu, eta jendea hori bai liburuen bila, baina baita ere konsultategi bezala, gauzak esateko, hitz berri bat ekartzeko, haizu oantxe etorri dira, arratian guk, bilai esate jau, hau pie, eta ikasteko, erakusteko, eskola eta unibertsitate badeu, hementxe montatuta. Elkarra berazteko orduan. Hori da, bai. Eman eta hartu. Oso ondo Jakoba, eskerrik asko eta segi baratzarantzen. Eskerrik asko zuei eta nahi zuen arte. Eta musika kontuetara egin behar dugu, jarraian Demode Quartet laukotearekin izan garelako, kapelara abesten duen musika taldea da, 3 gizonezkok eta emakumezko batek osatzen dutena, eta musikal guztiak ia izeneko diskoarekin daude hemen Durangon. Maitiak galdegin zautan, maitiak galdegin zautan, politan intzanez. Demodet Quartet musika taldeko kideekin gaude Durangoko azokan, Ahotsenea solasgunean, beraien diska berria aurkeztu dute, musikal guztiak ia. Denak ez daude barruan, denak ez? Ia daude, 20 kanta dira. Hau da euskarazko lana, baina gaztelaniazko bertsioa ere badugu, todos los musicales okasi. Gaur hemen aurkeztu dugu hau, musikal guztiak ia, eta, historiako musikal esanguratsuenak hemen bildu ditugu. Bertan aurkituko dituzte orduan. Lan handia egin duzu zuek diska hau prestatzerako orduan, ezta? Bai, letrekin, harmoniak egiten, ze akapela hutsa da. Gehienetan, 4 ahotsetan egin ditugu harmoniak, baina bestetan, 9tan ahots asko entzuten dira, gure ahotsak dira. Atera da aurreko 2 diskak bezala ikuskizunetik. Orduan, ikuskizunean pantaila handi bat eramaten dugu, eta pantaila horretan agertzen da orkestra bokala, korista, dantzariak eta gu gara. Orduan, gure burua grabatu dugu, musikal handi bezalakoa egitea, baina 4 pertsonekin. Eta 4 pertsona holtza gainean egonda, sekulako musikala ikusten dute bertara gerturatzen direnek, ezta? Hori da superprodukzio bat formato txikian eta ekonomikoagoa. Aipatu duzue zuek egiten dituzuela soinu eta ahots guztiak, ahotsa gorputza erabiliz, hori ere landuko zenuten. Bai, egia lan zaila izan da, ahotsa orkestra imitatzeko jolik esan duen bezala, ahotsarekin asko ikertu eta investigatu dugu soinu ezberdinak lortzeko, bateriak, gitarrak, pianoak, baita ere lirikora ere gerturatu gara, ausartu gara pikin bat gerturatzea, ez da gure estiloa, baina horretan asko ikertu dugu, hori bai. Eta badakit kolaborazio laguntzaile txiki bat, Aiora Zulaika ere izan duzuela, ez da? Bai, Aiora Zulaika badakizute, gure Pirritx ezaguna, berak lagundu digu euskarazko bertsioak zuzentzen eta moldatzen, eta kriston politak gelditu dira bere laguntzarekin. Laukote, guri orain Azoka Telebistako ikusentzuleentzako zati txikitxo bat abestuko diguzu, Laurok? Zati bat. Azkar, txiki bat. Dena izan daitek Amerikan, dena egin daitek Amerikan, dena bezala Amerikan, dena ordaindu behar Amerikan. Trapagarandik datozen gonbidatuak, eta euren lehen diskoa aurkeztera datoz hain zuzen ere Ahotsenean daude, 11:20 hasiko dute kontzertua, eta huts da taldearen izena, Mamuak berriz diskoarena. Gurekin daude, Miria Bikuñarekin.
Ahotsenera etorri gara eta soinu frogoak egiten hasi aurretik harrapatu dugu. Huts taldeko kidetako bat, Igor, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, konta eguzu, minutu gutxi barru hasiko da zuen kontzertua. Mamuak diskoa aurkezteko, nolako diskoa da? Jendea aurkituko du huts taldearen lehen lana, lehen lan luzea, eta bertan aurkituko du rock sendo bat, indartsu bat, eta alderdi melodikoan ere potente. Iraupen luzeko lehen lana da, buruko mina handia emundotzuen lana? Ez, justu kontrakoa, oso gustora egon gara, gaua estudioetan grabatu dugu, oso temak oso landuak zeuden eta joan da hor joatea eta guztia ari bat desalatera. Orduan, markatutako bidetik joan da, inungo arazo barik? Bai, hor Aitor Abio produkzioan ibili da eta agian abestietan pixka bat bere tokeak eda sartu ditu eta horrekin temak pixka bat hobe geratu dira dudarik gabe eta hori izan da bakarra aldetu dena eta bar. Zuen moko taldientzako ona da Durangoko plaza hau, Durangoko azokan jotzeko aukera hau izatea? Guztiz, hau da zoragarria, hau da pasada bat, badago formatua da pasada bat, diskakan, liburuak hemen zuzenekoak, pasada bat da gure talde motako taldetxako. Huts, zer kontauek talde honen gainean, non gotarra zarete, noiz sortutakoak? Huts trapagan jaio zen, duela 2 urte atxera, eta hori, trapakoa gara, roka lantzen dugu, trio bat gara, eta orain ikusiko duzu zertan gabiltzen. Rock zentzu zabalean, edo badako zue bideren bat edo? Nik esango nuke rock metal indartsua eta alderdi melodikoan indartsu ere bai. Bueno, ikusten dozu, Roka dala euren ikurra, kontzertua 12:20 hasiko da, Igor. Bertan, bai, 20 minutu barru, hementxe egongo gara. Zuen zain. Ahotsenean, huts taldea. Bai. Humorerik ez da faltako datozen minutuetan hemen plato honetan, Nomofobikak webseriaren gainean berba egingo dugulako, Olatz Beobiderekin eta Amaia Lizarralderekin, baina aurretik aurrerapen txiki bat. Start! Gali! Barkatu! Badatorre! Fusioan egiten dute paretak! Olatz Beobide eta Amaia Lizarralde, eskerrik asko, edo beto esan da Aiziber eta Katxalink, ez da? Ondo esan dut? Ondo esan dezu, ni naiz Katxalink. Bueno, webserie bat, antzez lan bat ere badago horren atzean, baina kasu honetan zuek biok zarete webserie honetan protagonista. Zer da? Webseria da Nomofobika bi zoroi xamarra hauek terapia bat behar dute. Era bat harrapatuta daude mobilera, berai etzaile hori problema bat iruditzen, baina arazoak dituzte. Bai, arazoetan sartu dira, bakoitzak badu bere arazoa, eta konpu. Piztuko dugu mikrofonoa, jazta, orain bai. Bota. Bakoitzak izan du problemaren bat, eta orduan terapiara eramaten gaituzte. Eta orduan hor atalka ikusi daiteke beraiek nola egiten dituzten erronkak, nola superatu ordu bete mobili gabe, edo atzo igo genuen 5. atala, aste bukaera osoa mobili gabe, hori ez du jende guztiak superatzen, Kapaza izango ezinakete. Ni hori pentsatzen ari nintzen momentu honetan, zaila. Ona banetorrenean kotxean pentsatu dut, mobila astu dut, eta... Hoi ba, eta etxea bueltan. Kapaza. Horretik, azkenean guk esaten dauna guri ez dakit sendatu behar dan gauza bada, edo bideratu behar dana, baina momentuz umererako, oso praktiko eritu zego mundua. Protagonistak zer dira? Bi emakume nagusi? Zer? Protagonistak zer dira? Ugea, bai, bakalaka bere problema, WhatsAppa bialtzen da izala, ez da? Eta istripu bat eukinun. Bueno, WhatsAppa, istripua, kotxea, bakizu, mundu arazo, problema hori nola kontziliatu, mobila atenditu beharra, eta gero gidatu adibidez, eske... Eta ni ere portura juten naiz, eta hor nagoela itxoiten, eta loko batean konturatzen naiz, nire maletan astu zaidala mobila. Eta orduan juten naiz maletara. Jakito gauza normalena, maleta eskatu, baina fakturatu omen dago. Oazen. Beraz, egunerakoa gertatzen zaizkigun
Bai, hori pixka-pixketxo bat, bueno, esageratuta, baina pixka bakarrik, asko ere ez. Asko ez, batzutan kalean, oie, baina esageratu hauak ikusi ditugu, Hau, abia puntua zein da, ze antzeslan bat ere badago, ez da? Bai, hau hasi izan, antzeslan batekin, atzo presentatu genuen hemen San Agustinen mikroteatro formatoan, eta hori da, nomofobikak, hori da abia puntua, eta hortik gero webseria, eta gaur primizia. Osoa, pantalla handian, irudienean ikusi daiteke. 6 atalak batera. 6 atalak batera gaur. Zantuzue azkena gainera, oraintxe igo berri duzuela. Bueno, atzeko genuen 5. 6. Estrenaldia mundu osoan izango da gaur. Irudienean. Eta gero igoko duzue, webera. Bueno, honek webean egon behar zuen, ez da? Pixka eta hausnarketa hori, mobila, sare soziala, baina interneten. Bai, karo, hori da, hausnarketa da behar ditugu, nahi ditugu, baina zenbateraino harrapatzen gaituzten beraiegu edo guk haiek, ez? Hor dago pixkatxo bat, ekilibrio zail hori. Baina nik uste ekilibrorik ez dagoela, egia esan. Oreka desoreka. Hortxe gaude. 6. beraz gaur, irudienean. Irudienean ikusiko ditugu osoak eta gainera opari bat ere eramango dugu. Primiziaz aparte, sorpresatxo bat egongo da hasieran. Jarraipena izango du, segide izango du honek? Oraindik ez dakigu. Sendatu nahi ez dutelako ere. Dirua nahiko genuke, Hau da lehenengo denboraldia eta segurazki bai. Eskaerak baditugu ja, bigarren denboraldi bat egiteko eta, bueno, hoi da. Zer nolako izan da zuentzat prozesu hau guztia grabatzearena, sortzearena, bueno, ez? Izan da, luzea, gogorra, polilla. Zoriontsua, jende guztiak baietz esate zegulako. Etortzen Xabi Perurena, eta benga nik kamarak eta argila jarriko ditut. Joserrak realizazioa. Etortzen zan gaur Ana Olazabalek esan du. Edozei deitzen diozu eta baiezkoa Ana Olazabal da euskal diseinatzaile bat. Beak utzi zizkigun, 5. ataleako beroki hauek. Eta gaur, espreski egin du konjunto guzti hau, Durangorako. Bai, bakoitza berearekin, baina ondo konpontzeko. Ez diogu elkarri entzuten, baina. Baina elkarri maite diogu. Elkarri maite dugu nahiz ez elkarri kasu askorik egin, zen mobilarekin gaude. Bai, hori da. Ikusten da, mobilak da elkartzen gaude. Ondo disfrutatu behintzat, disfrutatzen duzuela, ez da? Asko, bai. Ikasi egin dugu gainera guk ezkenekin webserie bat egiten, eta personaje hauek utzi gaituzte hori, hain dira hainbeste ematen dute, ez da? Hain dira malguak, nire bizitza guztien gertatzen zaidan bezala. Ni baiezko eman nun eta gero konturatu nintzen zen, eta nun sartu nintzen. Baina hori askotan gertatzen zait. Esan zan, webserie egingo dugun, bai, noski baietz, eta nomo goikak izan gero, bai. Eta oletzak baietz, bai, zurekin. Eta gero bidean, esaten dezu, ze luzea, pentsa, 20 aktore izan diala ere gurekin, eta azkenia hori da, zezarete zue bakarrik. Ez, gugean, eramaten dutenak historioa, baina gero... Gainera olatza horregon da, jende guztiak baietz esaten du, eta orduan, geroz eta hundiago egiten da taldea, eta orduan, responsabilidadea geroz eta hundiagoa, eta esaten duzu, bueno, baiezko eman dut, eta venga, aurrera, baina kainen gauden nola. Zenbat minutuko kapituluak dira? Atalak dira 3-4 minutukoak, azkena da pixka luzeagoa eta da 5. Horretik esatizut, osua ikusiko dugunean gaur, 25 minutuko denbora pasa bat izango da. Lehen momentu baten eitxaratu duzu, ez da, dirurik badago, jarraituko dugu, ez? Bai, azkenean hemen lortu ditugu bidai lagun ikaragarriak, bai hasi ginen hemen azokan, eta berriari eskerra eta genuen atal pilotoa beraiekin, kutsak utzi digu hor gaudelako coworking bat egiten, espazioak, ikusiko dituzuen espazio horiek, ataletan agertzen diranak, orain ere domeinua.eus daukagu bidei lagun, argia ere sartuko da, baina egia esan bidei lagunak dira, baina finantzaketa, autofinantzaketa izaten jarraitzen du. Badirudi, gauza mugitu daitezkela, mugitzen badira, eta profesionalak garenez, errazago, eta hobe egingo dugu, bigarren denboraldi bat txukunago egin alizateko. Horratzean dagoelako, zuen lanketa horretaz aparte, zein esketxe egin, zer... Guk iten duguna idatzi behar da, hoi da, eta gidoiak idatzi behar dira, realizatu behar dira, montatu behar da. Naiz da 3 minutuko lan bat izan, prozesu berdina dauka serie normal bat bezala. Eta guk ekipo guzti hau ekarri dugu gaur onaino etorri gera beraiekin, baina bigarren denboraldi bat egiteko edo beste webserie bat, hor bai, finantzazioa behar da. Baina, politia izan da, erakusteko egin daitezkela euskaraz webseriak eta jendea gogoa daukala horrelako gauzak ikusteko. Gainera, nik uste dut oso exigenteak izan garela, hasiera batean egin genuen bat pasaren gabonetarako eta gero hortik hori ikusi eta aztertu eta hau egingo nuke ez dakiz zer, da grabatzen jarraitu genuen,
jarri, ez dakit, bueno, hortik 2 hilabetetara berriro grabatu genuen, eta dana grabatutata zegoela, eta esan genuen, hau ez da egin nahi deguna, orduan, esan nahi dut, edozein gauzak ere ez du balio, ez? Bakoitzak nahi du... Sorkuntza lan badala, ez? Hemen gauden leku horrek adierazten duen bestela, sorkuntza da. Eta orduan hortxe bilatu, probatu, hoi da gure lana ere bai, ez da? Bueno, iritsi zareten homofobikak egiten azkenean, zuen gustoko sei zerbait atal, egitera, karagarria. eta ikuslearen feedback hori jaso duzu ere, bai, ez da? Bai, hor da, beltza, klin mobiletan galdetzei guten, non ikusten da, homofobikak.eus, hor ikusten dira atalak. Batzutan jendiak esaten da, bai, badakit zer egin dezuen, edo badakite, bai, ikusi zaituzten nun baiten, baina ez dakite antzerki egiten egunik, edo goizeri daukagunik. Osea, bai, pelukoa berde batzuk dabiltzatela hortikan besterik ez. Olatzak eta maia. Eta esaten dezu ez, lana. Begira, webseria, like jarri eta hola. Oso ondo, mila esker bioi, gaur arratsaldean ze ordutan da? Ordu batak eta laurdenetan. Ordu batak eta laurdenetan irudienean. Kapitulo guztiak eta primizian azkena. Oida, sorpresa Oraingoz eta azkena. azkenaren primizia. Oraingoz azkena. Oso ondo, mila esker bioi eta disfrutatu egiten duzuen horretan, horrela ikusten da eta ondi pasatzen duzuela eta mila esker bioi. Zuek ere ongi de pasa dezazuela. Eskerrik asko. Bale, mila esker. Oso ondo. Eta Miria Bikuña Maukako estanean da, izan ere nola joan dira salmentak diskoi dagokienean, aurrera. Maukaraino etorri gara eta gurekin dugu Koldo, egunon. Bai, egunon. Azken eguna, abenduak 10, oraindik ordu batzuk eratzen dira, baina orokorrian. Nola joan da zuentzako aurtengo azoka? Orokorrean beti helburu batzuekin zatoz, esan dezakegu helburua bete ditugula, adibidez, Arkada Sozialen diskoa agortzear dago, 12 ale baino ez dira geratzen, eta egia esan oso pozik. Disketxea ezagutarazten ematen ari gara, taldeak ere, helburu nagusi hori da, salmentak aparte, eta gu oso pozik. Orduan etortzen zarete saltzeko gogoz bai, baina bereziki zeuen lana ezagutzera emateko helburuarekin. Hori da, ez da, azkenean sortzaileak urte osoan lanean daude, eta nik uste badagoela helburu merkantilista bat, ez dugu gezurra esango, baina beste ezagutaraztera emote hori ere bestea bezain importantea da, eta igual guretzat importanteagoa. Dana dela, ze talde dauden ere, izenak ere, zer ikusia izango du gehiago edo gutxiago saldu, gehiago edo gutxiago erakarri. Bai, hori behola da, egia esan, hor untza dekogu ere, untza gainera lan berezi batekin etorri da, Aspanogiri laguntzeko, eta oso harrero neukidu, gero Anita Parker dago hor, nobedade handienetako bat, ez da, euskal musika aipor bat aire freskoa dakarrena, eta borrek ere oso harrero neukidu, eta gero musika estiloan Euskal Herria beti oso punk izan da, eta punkoi estilo horretan hor dago Bultzen lana ere, Friday Screwrena ere, eta egia esan oso pozik. Datu orokorren zai geratu behar gara, baina zuen labentza balorazio positiboa da. Ulertzen dut, plaza ona dela hau, zuen lana eta gainerakoen lana ezagutzera emateko. Bai, nik uste dut badala, ez da, eta suertez edo desgraziz oraindik hau behar dugula. Nik uste dut Durangoko azokak eta Durangoko azokaen inguruan bai hotzenea edo irudieneak daukaten funtzioa eta sorte duten funtzioa gurea bezalako hizkuntza batentzako beharrezkoa dela, ez da. Azkenan kontan ikuita 3 milioi biztanleko herri bat garela eta 3 milioi biztanleko herri batek ze mugitu dezakeen eta behar da, eta egia esan oso importantea da azoka. Azken orduak, ez dakite oraindik ere tentsioa dagoen edo ja erlaxatzeko unea heldudan? Egia esan erlaxatzeko gogoz. Gero egia esan biharko une helduko eta faltan botako dugu azokaren egunerokotasuna eta dinamika, baina ja lasai izango dugu, bai. Azken txampa aprobetxatu eta hurrengo urtera arte. Eskerrik asko. Txeluan Goitiak urteak daramatza hemen azoka honetan argazkiak ateratzen, eta aurtengo argazkiak ere ikusgai daude Durangoko azokako webgunean, guk baina horietako batzuekin bideotxo bat ekoiztu dugu, aurrera. Kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ez
norberan zena, kemena duzinez ederra, baina iluna izanez. Zergatik, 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 da azkenan ez da zuaza. Besterik ez, bukaerara iritsi garela eta plazer bat izan dela egun hauek eta minutu hauek zuekin konpartitzea, eskerrik asko gurekin bat egin duzuelako. Gogoratu arratsaldeko 7:00 ere hemen izango garela Txomin Madina lankidearekin, gauza pila bat dituelako zuei kontatzeko, 8:00 itxiko dituelako gaur ateak Durangoko 52. azoka honek, eta guk agurtzeko atzo Plateruenean glaukoma taldeak eskaini zuen kontzertuarekin utziko zaituztegu. Esandakoa plazer bat izan da, ondo segi. Mundu guztia dantzatzen, inari dantza luie! Esputnik ikusi neska mutilak dantzan animak zutik, ulertzez partutik ez dik importik, bizik gertutik. Dantzala mi plan da bendik ez ditez ere esan, baina beida, nire flowa bombone seita zondo gehatzen dan, ez da sartzen tentel irrati tonton zerrendan, dendetan saltzeztan giroa gure festan, benetan, garito ez eta beletan, Bilbon edo ez beletan, dantzatzen deudan sal, gabiltza euskeraz berbetan, sueldo berbenetan bezela eta bestela, lazerrederra, bereketan, banakata taldetan, danak dardartanak alketan, algaraka kantatzen gaztek, izerdi patxetan, baten batek esan du, jarri hasieratik tematzarroi horratzetan, igual zaigu lokatzetan, baldin badare, arrimatuta dantza mantxo, eta suabe, zugabe buru jabe dienekin gaude, pizkanaka zabaltzen dijo, Tolosatik, igandetan, Otsabiko, Durangora, Euskal Herrin, eta Euskeran, hau pazuen, ez da entzuten, fuerte! Goxo txokon utzitako pelota, goxo zukin dantzatu nahi det soka, tospatu tope bikotek, topo bikopak, topako idauloko, hau ez azokaman, kontuz matxito igual, nastu inoiz garitoz guain, eman goie matxete guai, hiri papito, hemen errotik moztetxuk ire matxismo mitok, kukurrukuka sartu aizo jokin hau etxito txikito, dantzalekun nitxo printzesak eta printzek, dantzalgontun ez du gizonezko kagintzenik, ikasi nina egun gau Moskun ibiltzen, irakasleko benak zeuzke hau bat sound system. Dantzan naiz berriz belaxe, nahi dezun bezelaxe, baztarretik batzuk behin da dauzkiuta zenik ez dakitzeatik, ez dien hasten disfrutatzen, venga jarri dantzan denak guaintxe man! Durango! Yeah! Bomboklat! Uitzelek, hau da dantzala, naturala, vuelta emango ikazala, nola da, hau da dantzan, fuerte! Zelle! Dantzatzeko! Thank you.